Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur gure ohiko laborategia utzi eta beste txoko batera etorri gara. Esan da bezala ongi etorri Gernikako Astrara. Ospatzera etorri gara. Urdaibai ez dagoela salgai aldarrikatzera. Izan ere, Guggenheim Urdaibai proiektua behin betiko lurperatu dute museoko patronatukideek. Elisabete Etxanobe Bizkaiko aldu nagusiaren hitzetan muru eta ontziolako lurzoro erabiltzeko korapilo legalak eragindu behin betiko erabakia. Herri mugimenduaren bultzadari buruz, txintik ere ez. Hori entzungo du geroago ere, baina miren Arzaius berak, Guggenheim museoko presidentak, eman zuen notizia bera. Egindako analisi eta azterketa lan sakonaren ondotik ateratako ondorioak aztertu ditugu egin berri dugun bileran. Eta bertan patronatuak Guggenheim Bilbao museoa Urdaibain handitzeko proiektuarekin aurrera ez egitea erabaki du. Baina honaino nola iritsi garen ulertzeko memoria ariketa bat egingo dugu. Urdaibai biosfera erreserba izendatu zuen UNESCOk 1984ean, bere ingurumen balio handiari eusteko eskatzen zuen mugimendu sozial bizi baten ondoren. Biosfera erreserbaren deklarazioa indartzeko Eusko Legebiltzarrak 1989an Urdaibaiko biosfera erreserba babestu eta antolatzeari buruzko legea onartu zuen. Lege horrek araubide juridiko berezia ezarri zuen espazio horretan garatu nahi ziren ekintzetarako. Adi honi garrantzitsua baita. Urteak pasa ziren eta 2008a iritsi zen. Guggenheimek 10 urte baino gehiago zeramatzan Bilbon irekita eta Bizkaiko hiriburuko erakargarri turistikoetako bat bihurtu zen. Orduan, Jose Luis Bilbaok iragarri zuen Bizkaiko Foru Aldundiak 100 milioi gorde zituela Urdaibain museo berri bat sortzeko. Nik ere nahi nituzke halako segurtasunak eduki, baina gauzak zer diren kontuak ez zaizkit ateratzen ongi. Hori suertia nun nahikoak diren oiena. 2008ko uztailean albiste hau irakurri genuen. Guggenheimek Sukarrieta aukeratu du. BBKren udalekoak Sukarrietan, Urdaibaiko lekurik privilegiatuenetako batean. Hori da, Bizkaiko Foru Aldundiak Guggenheim museo berria kokatzeko aukeratu duen tokia. Bizkaiko Foru Aldundiko ordezkariak New Yorkera joan ziren proiektu orkestera eta antza denez, Solomon Guggenheim Fundazioak harrera ona egin zion Bilboko Guggenheim museoa Urdaibaira edatzeko proiektuari. Lekua zehaztea falta zen, baina argi zeukaten ingurune natural batean izango zela. Horrek politikarien arteko liskarrak ere ekarri zituen. Pentsa, Gernikako alkateak Jose Mari Gorroñok leku hau eskaini zuen, Astra, eskerrak ezezko potoloa jaso zuen. Batzuk defendatzen dute 2008ko krisia geldiarazi zuela proiektura, beste askok badakite orduan ere herriaren oposizioak pisu handia izan zuela. Baina urte batzuk pasa ostean berriro azaleratu zen gaia. 2021ean Unai Rementeriak garai hartan Bizkaiko aldu nagusi zenak eta itxura guztien arabera laster BBK Fundazioko presidente izango denak bai ala bai museoa egongo zela iragarri zuen. Mezuak mehatxua zirudien eta ez hainbeste zentzuzko plan arrazoitu bat. Baina hasi ginen museoaren aldeko publi reportajeak jasotzen. Honela zioen lehenengotariko batek. Plana naturaz gainezka dagoen eremu batean museo bat eraikitzea da. Guggenheim marka Urdaibaiko biosfera erreserbaren xarmarekin uztartzea. Artea eta hondartzak, kuadroak eta paisaiak. Sugarretan eman diru eta podere irabaztekotan zaintzare oberenak emanez kanpoan bular berde
Hitz ederrez haratago diruare jarri behartzen, eta 2022ko azaroan aldundiek 40 milioi gorde zituen, bai, 40 milioi gorde zituen museoaren eraikuntzarako. Hilabete gutxitara, 2023ko otsailean Guggenheim Urdaibai Stop plataforma sortu zuten. Ordutik eta gaur daino lanean buru belarri aritu den herri mugimendua. Orduan, Bingen Zupiriak lehen aldiz hitz egin zuen proiektuari buruz, proiektua bera defendatuko zutela argi eta garbi uzteko. Eta hemen ja makinak sekulako martxa hartzen du izan ere, urte hartako maiatzean hauteskundeak ospatu genituen. Alperrik nau hoge ganien, jantzi da kalera noie, kanpoan begi tristiek, dandanak ilumilunek, kafe ole bat baino, gehiago biharko da begez parietako. Joder, zelan dagoen, perkala maitxien, perkala kamien. Nola dagoen perkala, alaxe kantatzen du Gatibuk eta alaxeari gara gu ere kontatzen gaur biltzen dugun berri honen iragan eta kronologia 2023ko ekainean informazio gehiago izan zen. Urdaibaiko Guggenheimek 60.000 metro karratu hartuko ditu Gernikan eta Muruetan. Orain arte aurrikusitakoa baina 5.000 metro karratu gehiago. Biosferaren erreserba inguratuko duen 6,5 kilometroko bidezidorrak etorkizuneko pinakotekaren bi egoitzak lotuko ditu. Eta bertan, artelanez gain, gauza gehiago ere izango dira. 2023ko abuztuaren bata. Astileroko eremuko babes zortasuna 100 metrotik 20 metrora murrizteari buruzko lehen albistea. Hala zioen El Correok. Kostaldeko txosten batek Guggenheim Urdaibai altxatzeko bidea erraztu du. Hurrengo asteetan gaiari buruzko albiste gehiago. Helburua argia zen Busturialdeko egungo araudia aldatzea eta museoaren eraikuntzara egokitzea. Horrela, urria iritsi zen eta Guggenheim Urdaibai Stop plataformak manifestazio erraldoia egin zuen. Onartzen euren porrota, da tropal bildu dituzte gritar guztien kontra. Zuntxiketa dute arma, boterea helburua, erasoak hasi dira eta Eta halako batean albiste hau Guggenheim Urdaibairako aurrekontuetako partida erori da foru kontuen aurre proiektutik. Argi baitago, 2024ean ez dela gauzatuko. Handi gutxira jakin genuen Eusko Jaurlaritzak Guggenheim proiektua bertan bera utziko zuela hauteskunde autonomikoak igaro arte. Baina bilerek aurrera jarraitzen dute, herri mugimenduak errekurtsoa aurkezten du. Eta halako batean, 2024ko urtarrilaren 22an Urkullu lehendakariak esaten du 2 urteko hausnarketa aldia egongo dela proiektuaren bideragarritasuna aztertzeko. Eta beraz, Urdaibai erreserbako Guggenheim makroproiektua stand-by batean geratzen da. Bueno, edo hori uste genuen ze 2 egunetara Bizkaiko Foru Aldundiak esaten du gauzak ez direla horrela. Ez da hausnarketa aldia, 2 urte behar dira lege eta hirigintza moldaketak egiteko. Bai eta ingurumen azterketak egiteko ere, museoak lege guztiak bete ditzan. gauzak ez dira horrela, gauzak horrela xe daude, eta ez da gauza bera, inola ere. Gauzak ez dira horrela, gauzak horrela xe daude, eta sinesmen hortan ardaz. Nolabait, Urkulluren agurra izan zen. 3 egunetara Imanol Pradales izendatu zuten EAJaren lehendakari gai. Kontua da, stand-by horrena hitzetan geratu zela izan ere, tarte horretan, New Yorkeko Guggenheim zuzendari berriak Urdaibai bisitatu zuen, politikariz lagunduta. Eta otsailean Elisabete Etxanobek batzar nagusietan Guggenheim museoa handitzeko proiektuaren xehetasunak azaldu zituen. Hala ere egun gutxiren buruan Ernest Urtasun Espainiako kultura ministroak adierazi zuen Guggenheim museoa zabaltzeak arazo larriak sortuko lituzkela ingurumenean. Museoaren aurkako mugimendua indartzen doa. 2024ko martxoaren bueltan Bermeoko eta Mundakako udalek proiektua behin betiko bertan bera uzteko eskatu zuten. Eta apirilean Guggenheim Urdaibai Stop plataformak administrazioarekiko auzi errekurtsoa aurkeztu zuen Auzitegi Nazionalean, kostaldeko babes zortasuna 100 metrotik 20ra murrizten duen ministerio aginduaren aurka. Eta maiatzean Greenpeaceek auzitegitara eraman zuen Urdaibaiko biosfera erreserbako Guggenheim
museo berria. Kostaldei buruzko legea ez betetzeagatik. Y quiero celebrar que hoy oficialmente se retira el proyecto de Guggenheim Urdaibai. Hoy confirmamos que la defensa de Urdaibai está por encima de los beneficios económicos de unos pocos. Hoy protegemos de una vez la única reserva de la biosfera de Euskadi y todas las especies que conviven con ella. Pero no podríamos haberlo conseguido sin ti, sin toda la ciudadanía movilizada, sin todos los colectivos, asociaciones y vecinas que se han unido bajo un mismo objetivo. Decir alto y claro que Urdaibai ya es una obra de arte. Artelan, Zona García. Eta hogeita lauko ekainean Gernika Dalia fabrika zaharra eraisteko lanekin hasi zirela salatu du Guggenheim Urdaibai estopek. Bertan, Guggenheim Urdaibai museoaren egoitzetako bat eraikitzea programatuta zegoen. Elkarrizketak, hitzartzeak, eztabaidak, errekurtsoak, politikariek tematuta jarraitzen duten bitartean, Guggenheim Urdaibai estoi plataformak deituta milaka lagunek Gernikako kaleak hartzen dituzte. Eta horrela, 2025 iritsi gara, otsailean Eusko Jaurlaritzak eta Bizkaiko Foru Aldundiak entzute aktiboko prozesu bati ekingo ziotela iragarri zuten Busturialdeko eskualdearen etorkizunari buruz. Prozesu hori Agirre Lehendakari Center Fundazioak diseinatu du. Ertzetik ezera, ala ere kaspereta asperenka. Lore bat emango dizut, nahi baduzu ere. 2025ko uztailaren 23a entzute prozesuaren lehen txostenak planteatzen du Guggenheim muruetan kokatzea birpentsatu beharra dagoela, ageri den ezezkoa dela eta. Proiektuak sortzen duen ezinigon handia jaso zuten txostenetan. 2025ko irailaren 18, 372 ikertzaile eta zientzialarik museoko proiektuak kritikatu eta Urdaibai kostuarioaren berreskurapena eskatzeko eskaera sinatu dute. 2025ko azaroak 20 Guggenheim Urdaibai Stop plataformak eta kultur eragileek ez gure izenean manifestuarekin bat egiten duten 1000 sinadura baino gehiago bildu dituzte Guggenheim Urdaibai proiektuaren aurka. Eta orain honela gaude, proiektuaren bideragarritasunari buruzko 2 urteko hausnarketaren ondoren eta gizarteak sortutako gaitzespen handiaren jakitun, Guggenheim Bilbao museoaren patronatuak Pinakoteka Urdaibaira ez ekartzea erabaki du. Entzuleo, Gernikara etorri gara, erreakzio bila, Guggenheim Urdaibai Stop plataformako kideekin hitz egingo dugu gainera segituen. Astrak 20 urte beteko ditu eta hori ospatzeko aprobetxatuko dugu. Musa eta Eider astrakideekin prestatu duten egitarauaz hariko gara. Aitor Etxebarria Zarraga bertsolari Gernikarra ere gonbidatu dugu. Urdaibaien museo eraikitzaren aurkako bertso ederrak egin ditu urte hauetan eta larun batean Bizkaiko finalean arituko da. Eta Gernikako goratuz egitasmoko Jokin Alberdi ere gurean izango da. Eneko kalean erreakzio bila eta gu hemen Astran etxe dagoeneko sentitzen dugun txoko honetan, gaur zorioneko diren hainbat lagun eta mobilizatu den jendearekin irratsaio egiteko entzuleok. Abenduak 17 ditu gaur eta asteazkena da ongietorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Julen Goikoetxe Arbegozo, egunon. Baita zuei ere. Eta zuekin Goiuri Ezeizarandia, egunon. Egunon. Hizketan ari zaizuena Inigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak 1084 garrena du. Abenduak 17, goizak 10 eta 23 minutu izango ditu 3 segundu barru, hemen gara zuzenean zuekin, horrengo 2 orduetan bat egiteko asmotan. Sandakoa, naiz irratian zarete, bigarren kafean.
Entzuleo, goizeko 10:24 esan da bezala zuzenean gara, eguzkiare agertzen ari da, bai literalki eta esan genezake baita zentzu figuratiboan ere, Gernika eta Busturialde inguru honetan, euripean iritsi gara, baina gauzak aldatzen ari dira eta onerako gainera. Aritu gara, Stop Guggenheim Urdaibai plataformako kideekin lehenago ere, atzo ospakizun gaua izan zutela ere kontatu digute, gaur biharamunik ere badagoen galdetu beharko diegu, baina lehenago gure txaterare begira jarriko gara, mentxe Edita Brokosek egunon gure lurra defenda dezagun, bai, libre da Urdaibai. Egunon gaztiak dio indiokerrek, Eva Brokosek egunon Urdaibai, no se vende, se defiende, eta hortxe ezker ukabila goran. Lotu txikotak patronatua hauteskundetara aurkeztu zen, galdetzen dute hemendik. Urdaibai ez da zona de sakrifizio, Lemoizen nuklearrik ez, Urdaibaien Guggenheim ez, borrokak merezi du. Egunon Urdaibai ez da zona de sakrifizio, berriro ez da egite esaldi honekin tematuta gure entzuleak, baina hortxe, seguru horbeste arrazoi diskutoren bat egongo da, eta ez dute esaten, seguru Europatik ez ditela uzten, edo ederra dantza gaurko ere, bai, dantza ederra egin dugu gaur ere, dantzarako giroa zegoela sentitu dugulako gainera. Gonbidatuak eta dena aldutena egiten, bai, ikusi ditugu, dantzan improvisatzen jarri zaizkigula, segitan orkestuko dizkizuegu, oso ondo ekipo Julen eta dena ikusi zaio, gaur eroso dantzan, oso fluitua diote mendi Julen. Bai. Beti bezain fluitu edo beti bezain rigido. Ez dakit nola esan. Zurrun eta lauso biak modu berean. Gorka Santestebanek ere bai egunon, haupa Urdaibai, haupa zuek, egunon guztioi, gure irratsaiontara batzen ari zareten ontzat ere egunon, esan da bezala zuzenean gara, Gernikatik, eta guk egunero, saiakera egiten dugu, maite dutak zuekin elkar banatzeko entzuleok, baina uste dut gaur ere, Durangoko azokan gertatzen zitaigun bezala, maite dutak biziak eta kaso unifikatuak egin behar ditugula, maite dugu, iristea Gernikan eta Busturialdean borrokan egon den jende hau, pozik ikustera, zoriontsu ikustera eta ospatzeko zerbait dutela ikusiz. Entzuleok zuen maite dutak, zuen hausnarketak gure txatean, gure WhatsAppean ere bai, elkarbanatu ditzake zuen oski, baina gu poliki murgilduko gara, batetik erreakzioetan ze badira batzuk eta bestetik noski, gaurko protagonistekin aritzeko horretan. Entzun dugu lehen ere eta berriro entzungu dugu entzuleok, atzo arratsaldean nolabait notizia larazi zuen Miren Arzaiusen esaldi hori. Azken 2 urteotan egindako analisi eta azterketa lan sakonaren ondotik ateratako ondorioak aztertu ditugu egin berri dugun bileran. Eta bertan patronatuak Guggenheim Bilbao Museoa Urdaibain handitzeko proiektuarekin aurrera ez egitea erabaki du. Naizenaren oihartzuna guri egokitu zaigu. Notizia kaso jakina, baina entzun beharrekoa ere bai. Itzoiek entzun arte, uste dut batek baino gehiago oraindik zalantzaren bat izango zuela. Erreakzioak segituan heldu ziren tartean, oraintxe entzungo dugun Peio Otxandiano, EH Bilduko kidearen erreakzioa, esaterako, notizia jakin eta minutu gutxitara dagoeneko sarean elkarbanatu zutena. Gauzak ezin dira bai ala bai egin. Are gutxiago inpaktu hau edo halako inpaktuak izan ditzaketen proiektuak edo azpigiturak. Etorkizun sozioekonomikoari dagozkion auziak jendartearekin batera landu behar dira. Eta gobernantza eredu berri bat garatu behar da, halako eztabaidak jendearekin batera egin ahal izateko. Bigarren, badaude azpigitura batzuk, badaude proiektu batzuk, iraganeko garapen eredu bati erantzuten diotenak. Krisi klimatikoaren testu inguru historikoan bizi gara. Eta beraz, honek ere balio behar du, beste azpigitura batzuk ere auzitan jartzeko. Eta baloratzeko zeintzuk diren klima larrialdi garaio hontan gure etorkizun sozioekonomikoa positiboki baldintzatzeko egin behar ditugun proiektu eta estrategiak. Eta hirugarren, badago beste irakaspen handi bat, eta da hemen denbora asko galdu dela. Ze eskualde honen, Busturialdearen etorkizun sozioekonomikoa. Honen inguruan aritu nahiko dugu, bai Busturialdeako etorkizun sozioekonomikoaren inguruan, bai galdu den denboraren inguruan, eta batez ere guzti hau gertatzeko jarri behar izan den energiaren inguruan ari ginen, EH Bilduko Peio Otxandianoren erreakzio hori entzuten, Sumar taldeko Alba Garziaren erreakzio ere bilduko dugu. Sumarren Guggenheim Urdaibai geldiaraztea berri oso ona dela pentsatzen dugu, gizarte zibil antolatuaren garaipena da eta bere lana eskertu behar dugu. Guggenheim Urdaibai Stop plataformari, Eider Gotxiri eta kide guztiei.
Gogoratu behar da Eusko Jaurlaritzak eta Bizkaiko Foru Aldundiak ez zietela entzun herritarrei eta biosferaren erreserba bakarra suntsitu nahi izan zutela. Horregatik argi eta garbi esaten dugu hau herritarren garaipena da. Hortxe Sumar alderdiko Alba Garziaren hitzak, Eider Gotxiri zuzenean ere erreferentzia eginez, baina baita noski talde guztiari ere, eta esan da bezala guk gaur gurekin nahi genituen, eta pare-parean ditugu, Stop Guggenheim Urdaibai plataformako kideak diren Eider Gotxi bera, eta baita Ramon Gezuragare, bioi ongi etorri eta egunon. Egunon bai, egunon. Bueno, lehenik eta bain zorionak, gero nahi da zuen nabardurak, bainak eta bestelakoak jarriko dizkiogu ni guztiari, baina uste dut ezertan hasi aurretik, zorion mezu hau jaso eta enkajatu egin behar duzuela, ezta? Bai, gu oso pozik gaude, eta zorionak ematen dizkiogu Busturialde osoari, Euskal Herri osoari, eta herritar guztiei, duda barik, hau herriaren garaipen bat izan da, eta pozik gaude. Ramon? Oso pozik, itxaroten egon gara hau, azkenengo notiziak filtrazioetatik eta pentsatzen dizengu hemetik joango garela, baina beti gehatute jatzu, igual gehatuten dago flekuaren bat, eta igual kometaten da bela, eta esaten da bela, hau igual proiektu momentu honetan ez, baina, eta guk ez dugu gure bainarik, guk ez dugu nartuten bainarik egotie, guk hau proiektu amaitxutat dekugu, eta lanik izan da oso pozik. Poza, eta, bestelako analisiak egiteko aukerare bai, aipatu duen, Miren Artzaiusek notizia nola eman zuen, agerraldi horretan, Elizabete Etxanoberen hitzak entzuteko aukerare izan genuen, eta gure entzulekin elkarabanatuko ditugu. Konplexutasuna hainbat eremutan bera aurrera atara eta garatu ahal izateko. Bai ingurumenari jagokonez, bai arlo juridikoari edo hirigintzari jagokionez. Baita gizartean sortu dauen eztabaida biziagatik be. Gelditzeko erabaki hartzeko zailtasun nagusiak gaur egun ontziola dagoen lurzatiaren egoera juridikoan daude buruetan. Edapen proiektuari zentzu osoa ematen eutzan kokapen hori izan da berorren bartute eta aldi berean ahulezia nagusia. Muruetak primeran betetzen zuen artearen eta naturaren arteko lotura ezartzeko paradigma. Baina aldi berean, museoaren eraikin bat bertanko... Bainak horregatik aipatzen dituen eta nabardurak, ze garaipen bat bada, baina era berean hitzok entzun da, mina ere pentsatzen dut, sentitzen duzuela, sentitzen dugula, nolabait, astakeria hau gelditzeko borrokan neurri txiki edo handiagoan aritu diren eta aritu garen guztiak, ez? Mina eta dudabarik ardura. Proiektua bertan bera utzi dan egunean entzutea, aldun nagusi bat esaten, muru eta zala, natura eta artea biltzen zituen lekurik eta egokiena, hausnarketa ezaren paradigma da. Osea, horrek esaten diguna da, ez diotela buelta erdi eman guk planteatu dugun arazoari. Muruetan daukagun biosfera reservaren lekurik eta zaurgarriena da. Babes gehien behar duena, momentu honetan, museo barik. Ontze momentuan arduratuta egon beharko liderateke, muruetak daukan egoera horrekin. Astilleroa zergaiti dagoen hor. Astilleroaren emaki da, danok dakigu, iraungita dagoela. Hor jarraitzen du. Proiektu hau mai gainean egondan bitartean esaten ziguten, astilleroa, itsasatutzan hitzak dira, astillero hau txatarra bat zala, irain ekologiko bat zala. Eta beraiek proiektu honekin guzti hori konponduko zutela. Lurrak deskutsatu, astilleroa atera, mirari bat egingo zutela. Oin proiekturik ez dago. Gure galdera da. Zer gertatzen da astilleroaren partzelarekin? Zer gertatzen da astilleroaren etorkizunarekin? Zelan garbituko dira okupatuta dauden lurroiek? Ez dezagun ahaztu, lurroiek deskutsatzeko hitzarmen bat sinatuta dagola Espainiako gobernuarekin. Hitzarmen horretan 13 puntu daude, 40 milioi euro. Eta bigarren puntua astilleroaren deskutsatzea izango litzateke. Zer gertatzen da? Nork dauka orain honen ardura? Guk hasieratik esan genion Elizabete Etxanoberi, bigarren puntu hori, hitzarmen horretako bigarren puntu hori malbertsazio bat zala. Oin zer gertatzen da? Nor egingo da horren, nork hartuko du horren ardura? Eta gure galderak horiek dira.
Puntu horretan, eremu horretan, espeziak eta habitatak kontserbatzeko helburu bakarra egon beharko litzateke. Hori ez da aitzakietan, proiektu hau bertan bera usteko arrazoietan aipatzen. Hori oso larria da. 372 zientzilariek esan deutxue, gure padurak eta gure espeziek ez dutela beste inpaktu bat jasateko gaitasunik. Hori ez tozue kontutan euki, aipatu bez, eta aipatzen dituzue administrazioetatik datozen eragozpenak. Beraien administrazioetatik datozen eragozpenak. Beraien legeak. Norko beto ezagutu beharko lituzke lege hoiek beraiek baino? Oin aitzakiak dira lege hoiek? Guk hori ez dugu ulertzen. Alan dabe, oso pozik gaude proiektu hau bertan bera gelditu delako. Eta guk gure relatua egingo dugu, inongo duda barik, herriaren garraipen bat izan da. 2 aldiz betetu dugu Gernika, eta jenteak proiektu honi egin dion oposizioa eredugarria izan da. Eta uste dut hor dagoela proiektu honen bertan bera gelditzearen arrazoi nagusietarikoa. Beste guztiak kontatu dezatela nahi dutena. Proiektua bertan bera gelditu da, eta gu oso pozik gaude. Eider Gotxeari zareten zuten entzuleok, Stop Guggenheim Urdaibai plataformako kidea, Ramon Gezuragare gurekin dugu. Ramon, Eiderrek aipatzen du, herri mugimenduaren garaipen bat izan dela, eta aipatu ditu ardura gabekeria politikoak, ikuspegi juridikotik, ikuspegi ekologikotik eta bestelakotik, bada beste bat, eta da, herriaren nolabait lorpen hori ukatzea, aintzatespen negazio hori, ez egotea hitz bakar bat onartzeko, bueno, herriak esan digu ezetz, eta hori ere izan da, nolabait erabaki honen atzean, erabakia gauzatzeko ardatzetako bat. Hitz bakar bat ere, ez da egon horren inguruan. Hori da, totalmente, ados, baina, euneko eun. Hau proiektu basikeratik, ni muruetakoenaz, eta horretze pasedan horretan lurretan eta zer gertatuen azken urtietan, dana dakitz. Hau proiektu basikeratik, nietzako ulertezin esan, oindala 3 urte, hasi zanien, delengo zurrumurruek, zaten, bai, hau zelan alda izen. Zelan alda izen, Gerniken, Astran, lurre kutsatuta. Hore lurreak nora atarako die, no garbituko ditu, zelan egingo da hori. Behien akuifero bat, akuiferue kutsatuta. Zelan hori, zelan garbitzuten da, zemat urte behar dira da. Ni pentsaten, teknikue dauz, gero, 83ko uholdetan, metro 2 urre egon ziren horretan lurretan. Orduen, bai, hori puntu zelan alda izen museo batentzako, enaben aitzuten. Pasarelia. Gero heltzen da, muruetara joeteko, han palafitozko estrukture bat ingo da, arraldoia. Nian, eusola nien muruetako makine bat ordu da sartun dugu horre motak eta konpontzen eskuz, ibiltzen ginen, eta oin ikusten dozu 6 metroko posti sartun estrukture bat handik ingo dala, balaletxe. Enamen zein ez duten. Heltzen da, astillerure. Leku pribauet eta han diru publikoegaz notizizek dira erosteko negoziazioetan dau diputazio eta holako notizizek. Peridukoetan fusiletan hasi zen hau, fusiletan. Apurka jente movimentue ikusten dut, eta sartzen zara plataforman, eta horgu ez aurrean burrukan. Eta oin, entzuten dutenien, hori, komoke teknikoek honek eusek hain evidentie direnak ez zela ikusi, eta herrizek zelan bultzatu duen hori nega edo berba bat hori buruz ezartie, nik ez dut onartuten. Hori ulertu lezine da, ezin jebizan. Delengo berbi esan bidan hemen busturialdeak irebazi deu, herriak irebazi deu, eta naturak irebazi deu. Hori da delengo berbi esan bidabena. Gerokoak. Eta garaipen hori nolabait ospatzeko ere gara hemen, goizeko 11etan plataformak berak agerraldia deitu du, Astratik bertatik, beraz entzuleok zuzenean euren agerraldi hori entzuteko aukerare izango dugu, hementxe gurekin bigarren kafean. Tira, atzoko agerraldi hori, atzoko notizia hori, atzoko nolabait, uste zitekenaren inguruko baiestapena, ez dakitzuek oraindik, Eider Ramon, eszeptizismo puntu bat ote zenuten, kezkatzen ote zizuen atzo gertatuko zenak, edo garbi zenuten, atzo behintzat entzun genuena entzungo zenutela. Bueno, danak esaten zigun horrela izango zala. Azkenean filtrazio pila bat euki genitu nahin bat ere mutatik, eta danak bideratzen zuen leku berera, ez da. Baina, guk ikusten gendun 3 urte hauetan euki duten jokabidea ez dela bat ere garbia izan, orduen horrek pizkatzu bat beldurtzen gintun. Eta beldur hori ez dugu ukatuko euki dugula atzo prentzaurrekoa izan den momentura arte.
ez genekizen hau izango zen denboran luzapen bat, hau izango zen ubikazio aldaketa bat. Orduan, entzutea nahi gendun, ezta? Eta, entzun dugu, eta benetan bertan bera gelditu da, eta oso posi gaude. Eta lehen, herritarren aipamen egin dozu, ezta? Eta nik hor bain nahiko neuke gehitzea, hor martxan jarri zuten entzute prozesua. Entzute prozesu horretan guk apostu egin gendun, gure beldur guztiekin, gure zalantza guztiekin, baina parte hartzea erabaki gendun. Eta hainbat jente konbentzitu gendun, herri hitzaldiak emanez, entzute prozesu hori esan demokraziaren prozesurik eta gorenena, azkenean entzun egingo gintuzten, baina kasurik ez, esan ziguten ezala loteslea izango. Guretzako hori oso larria zan. Guk prozesu parte hartzaile bat eskatu gendun, ezta? Baina, hause eman ziguten, eta esan gendun, guazen erraminta moduan erabiltzera, protesta erraminta moduan erabiltzera. Eta horrela, konbentzitu gendun, Busturialdeko jende asko, soazie, ez aizu zein dan zuen iritzia proiektu honen inguruan, gelditu daitela dokumentatuta. Eta hor dago. Momentu honetan, ALC atara dituen datuetan, 660 narratiba publiko daude, web gunean irakurri daitezke, eta guk bete esaten dugu, jendea gonbidatzen dugu narratiba horiek irakurtzera. Zer realitatea hor dago? Hor dago. Jenteak daukan gauza bakarra da ardura. Turismoak arduratzen dau, gure natura suntzitzeak arduratu egiten dau, etxe bizitzaren kontuak arduratu egiten gaitu, eta azkenean hori da jenteak narratibetan banaka adierazi duena. Hor dago. ALC-koekin egon ginen abenduaren 3an, eta bagenek izen, urtarrilean publiko egingo dan txostena nondik nora joango dan. Eta txosten horrek kontrakotasun itzela dakar. Beraz, sorpresa gutxi. Baina, egia da, jokabide ilun eukidutenen aurrean, beti euki behar dela olako ardura edo zuhurtzi pizkatzo bat. Baina gu bagenek izen hasieratik proiektu hori Busturialderako ezala proiektu egokia. Herritarrak aipatu dituzu eta guk herritarren hitza ere entzunei genuen, Gernikako kaletara bidali dugu Eneko Iturbe lankidea. Eneko, egunon, Gernikan zara eta norbait egin zara gainera?
oso ondeneko jende gehiagorekin zaren momentuan, eskatu pasoa eta jarraituko dugu nolabait jendearen iritzi horiek eta osnarketa horiek entzuten, oraintxe entzun duguna esaterako oso interesgarria. Galdera bat bota digute txatean, labur erantzuteko eskatuko dizuet, Ramon Eider, segituan gure hurrengo gonbidatu orkestuko dugulako, 11etan ere agerraldi izango duzuelako, eta gaur saioa amaitu horretik, 12 aurretik, bai sakonduko dugu gehiago etorkizunean, baina hemen galdera bota digute txatean, galdera bat uste dezute beste nunbaitera mugituko dutela proiektua, bota digu hemen Txindiokerrek. Ez dakigu, baina atzo Miren Arzaiusek prentza barrokoan esan zuen hausnarketa bat hasiko zutela, ze beraiek edapen bat egin behar dute, eta hausnarketa hori hasten badute, suposatzen dut helburu batzuk ukiko ditula, eta helburu horiek izan daitezke, bai, lebesteleku aproposago bat bilatzea. Eider Gotxi eta Ramon Gezuraga, esandakoa prentsaurrekoa izango duzu 11etan, entzungo dugu, oraindik saioa amaitu horretik nahi duzu berriro gurekin egon eta baditugu etorkizuna begira hausnarketa gehiago egiteko, baina momentu zutziko zaituztegu, prentsaurreko horri behar bezala prestatzen eta guk ere entzungo dugu. Mila esker. Bueno, entzuleo goizeko 11ak eta 10ak eta 54 minutu ditugun honetan, agurtzen ari gara, Eider Gotxi eta Ramon Gezuraga, baina segituan gurekin izango dugu urrengo gonbidatua, hain zuzen ere, Jokin Alberdi Bideaguren Gernika gogoratuz plataformako kidea. Hemen gure txatean ere, bestelako mezuak, Julen Goiuri, ontziolak mundakako ezker olatua ere desagerrarazi zuen, pentsa, honen inguruan ere izan dira hainbat eta hainbat gora bera, eta bestelako mezuak Indiokerrek jarraitzen du ez, nik uste dut ez dietela utzi eta herritarren presioa neurri batean ez zitzaiela hainbeste inporta, naiz eta kriston lana egin den, bestelako iritziak ere jasotzen ari gara, baina tira, uste dut garrantzitsua dela, kronologia horretan ere bestelako min ekologiko horiek ere ekuazioan sartzea. Noski nik gogoan dut orain, badakit gaitik agian aldentzea dela, baino gogoan dut inguruan izan nituela ondalearen aurka manifestatu ziren hainbat pertsona, hainbat ekologista, txorietaz asko dakiten hainbat pertsona, Donostian, Santa Clarako uhartean ondalea artelana egin bertzutela, eta horrek ere, hango ekosistema ere hankaz gora jartzen zuela, eta kexa horiek ez ziren inora iritsi ez, eta azkenean Kristina Iglesiasen ondalea artelana antxe dago, Santa Claran eraiki zuten, obra egin zen eta antxe dago, eta gaur burura etortzen zaizkit horrelako adibideak, ez? Etorri zaizkit beste garaipenak, hemen txatean ere aipatu dituzen beste batzuk, eta pozik egoteko moduko eguna da, baino ezin dut ukatu, etortzen zaizkidala beste porrot batzuk. Bai, eta nintzen zorretan, somatzen dute, orain Eiderrekin eta hitz egiten genuenean, atzoko albistea berri ona dela, baina, aipatu dugun Miren Arzaiusen eta gerraldi horretan ere, ziurrenik bertan esandako hitzak ondo aukeratutakoak ziren, herri mugimenduari ipamenik ez zitzaion egiten, eta uste du, herriaren garaipen hori errekonozitze ez horrek, akaso ematen duela, ez, mugak dira administratiboak, ingurumenari dagokiona, baina ez dugu baztertzen, beste nonbaiten akaso, proiektuari heltzea, eta uste dut, Eiderrek eta zuten, eta gero akaso prentsaurrekoaren ostean landuko dugu hori, ez, baina ez dakit kezka puntua edo gonezin puntu hori ere badagoela, oraindik ere proiektua era bat lurperatu gabe dagoenaren sentsazio hori dutelako. Indiokerrek esan du txatean, ez, herriaren presioak selapela, azkar eta gaizki esateagatik, eta nik esango nuke ez dela hori ez dela selapela, baizik eta erabaki oso autokonstientea dela herri mugimendua ez aipatzea, juistuki kontrakoaren gatik. Ez bostaxola dielako, baizik eta ikusten dutelako eta jakitun direlako horrek herri mugimenduek orokorrean ez gai honekin soilik duen indarra eta estrategikoa dela ez aipatzea hori. Tira, guztionetan hausnartzen jarraituko dugu eta gobernantza ereduetan, bestelako gobernantza ereduetan, interesgarria delako nolabait ikuspegia zabaldu eta Guggenheim bai ala ez galdera hortatik ere haratago balanketa egin nahi duen jendearekin aritzea. Gernika gogoratuz bakearen aldeko aztertegia da, bakearen inguruko prestakuntza eta ekintzaren arloko referentziazko eremua, eta UNESCOk bakearen hiri izendatu zuen Gernika, eta Gernika gogoratuzek herriaren simbologia sendotzeko ikerketa
prestakuntza eta zabalkundea dituzte ardatz. Euren proiektu eta lanketa esparruan hitzetan, badira eztabaidaguneek eta gobernantza demokratikoak lurraldeetan bizitzarekin eta ingurumenarekin modu iraunkorrean bizitzeko beste modu batzuk, pentsatzeko eta eraikitzeko estrategiak, hala nola bizitzarako lurraldeak egitasmoa, lurraldea bizitzeko beste modu batzuk eraikitzeko gakoak metatzea ahalbidetzen duten jakintzak, metodoak eta ikaskuntzak partekatzen ditu bizitzaren iraunkortasunari lehentasuna emanez, eta noski lurraldea bizitzeko moduak eta alternatibak eraikitzerakoan Urdaibaiko Guggenheim proiektua ere izan dute analisirako esparru. Hala ere, aipatu bezala Guggenheim bai ala ez galdera zentraletik harago joan nahi izan dute erakundean, eskualdearen dimentsio sozioekonomikoa nola zaindu hausnartuz, gaitasun kolektiboak indartuz eta gobernantza ereduak birpentsatuz. Gernika gogoratuz elkarteko presidentea, Jokin Alberdi Bidaguren gurekin dugu gaur, Euskal Herriko Unibertsitateko zuzenbide konstituzional eta Europar Batasuneko zuzenbide irakaslea, Egoa Institutuko ikertzaile taldeko kidea eta Madrilgo Unibertsitate Autonomoko Afrikar ikasketen taldean parte hartzen duena Mozambike, Kolombia edota Euskal Herria, Urdaibai kasu honetan, izan dira bereziki nazioarteko ikerketa arloko proiektuen erdigune, eta gaur etxean dugu esan da bezala Gernika gogoratuz elkarteko presidente modura, Jokin Alberdi Bidaguren. Egunon eta eskerrik asko Jokin gurekin gaur egoteagatik. Eskerrik asko zuerik konbidatzeagatik eta egunon ez dut esan eta. Hori da, egunon, lehenik eta behin eta naiz eta harago joango garen, galdetu behar dizut atzoko notizia horrengatik, Guggenheim Urdaibai museo proiekturi bertan bera geratze horrengatik, esan dugu lehen ere, harago joan behar dela, baina notizia bera ere baloratu eta horren inguruko iritzia eskatu behar dizut. Egia da gu Gernika gogoratu zen moduan ez dugula inoz holan adierazpen errotundo bat egin gure posizioz, gure taldean be posizio ezberdinak egon direlako, baina horgi eukidugu beti Guggenheim Urdaibai proiektuak ez zitula behar ziren baldintzak betetzen. Eta alde horretatik, posi gaude ez. Eta ben mailan eztabaidatzen egon zaete, herri mugimenduaren garaipena den, ala ez, eta argi dago herri mugimenduaren garaipena dala, baina horretaz gain bai kontuan izan behar dugu komunitatearen garaipena dala, ez? Eta hori da azpimarratzekoa, ez? Komunitateak, orain ez dauka zergaitik izan behar proiektu bat zeinek kolokan jartzen zituen oreka sozioekologiko-ekonomikoa, eskualdeko oreka sozioekologiko-ekonomikoa. Orduan, posik ere, zoriondu behar dugu ez Guggenheim eta beste alkarte guztiok, baina zoriondu behar dugu bai eskualdeko, Urdaibai Busturialdeko biztanlegoa. Aipatu dut lehen ere ez, nolabait begirada zabalago bat ematen saiatu zaretela gaiari, gobernantza eredua aipatzen da zuen analisitako askotan, ez dakit horrelako erabaki batean, bai proiektu hau gauzatzea baiezko denean eta proiektu hau gauzatzea ezezko denean, ez ote den gobernantza eredu hori, edo gobernantza eredu sendoago baten falta agerian geratzen, ez ote den baiezkoa eta ezezkoa eredu horren gabezia edo ahuldadaren adibide bat. Gu precisamente, orain dela 8 urte hasi ginen aipatu duzun proiektuarekin, ez? Gatazka lurraldeen proiektu hori edo orain deitzen dena bizitza lurraldeen egitasmo hau, ez? Orain dela 8 urte hasi ginen gure eskualdea, Busturialdea ikertzen eta beti ikerkuntza parte hartzaile bide batetik, ez? Orduan, hainbat urte daramatzaguz komunitatearekin eta gizarte antolatuarekin eskualdeko hausnarketa bat egiten, zeintzu diren arazoak, zeintzu diren erronkak identifikatzen, eta gero proposamenak egiten, ez? Eta hori gauzatu dugu, esango dut, plan, proposamen, garapen sozioekologiko plan proposamen bat, ez? Alternatiboa nahi badugu, baina betik sortua, ez? Hau eraiki dugu eragile ezberdinekin. Eta gero, orain gabiz gutun ekologiko batekin, gutun soziologiko batekin, eta aipatu dozunez gure ardatzean gobernantza eredua dago. Horregaitik hasi ginen noin dela 8 urte prozesu honekin
eskualdeko eragile ezberdinek aktibatzeko eta eskualdeko etorkizun alternatiboak birpentsatzeko asmoarekin. Eta prozesua bera da gobernantzaren ereduaren aldatzeko aldarrikapen bat. Ze ikusten genduna zen, bai garapen proiektuak edo Guggenheim egitasmoa, Urdaibairako Guggenheim egitasmoa, egiten zala gobernantza eredu esapropos batekin, ez? Nun ja erabakiak hartun da zetozen eskualdera, eta gure lana izen da, gaitasun kolektiboak, dagozen gaitasun kolektiboak eskualdean indartzea, ez? Eta gure ikerkuntza eta gure prozesuak izan dira horretara bideratuak egon dira. Jokin Alberdi Gernika gogoratuzeko presidentearekin ari gara, entzuleo, gaur Astratik Gernikatik zuzenean esan da bezala, Stop Guggenheim plataformak ospatu duen, atzoko notizia horren inguruan, eskualdeari begira jartzeko eta bestelako gai batzuei ere begira jartzeko. Aipatu du Jokin Alberdi gutun ekologikoa, eta gutun ekologikoari heltzen dion edonork, topatzen du, nolabait, lehenik eta behin atzera begirako bat, Oka Ibai Arroaren UNESCOren biosfera reserva deklarazio hortatik hasi, eta nolabait, alako, errestaurazio, zaintza, nolabait, beharrezko konpromiso batzuk, egin behar batzuk, aipatzen dugu hausnarketa, baina zuek esparru zehatzetara ere bazoa azte ondoren nolabait txosten hauetan. Bai, plan horretan, 2025 urteko plan horretan ere aipatzen da, baina gutun ekologikoan, indar gehiago emoten zaio, ez? Ulertzeko bai gutun ekologiko hori dela baliabide bat, ez? Bai erakundentzako, bai gizartearentzako, biosferaren etorkizunako erronkei aurre egiteko, ez? Eta, zuk aipatu duzunez, dokumentu horretan, azken 2 urteetan, lantzen egon giren dokumentu horretan, edo gutun horretan, hor ikusten dugu, baso autoktonoa lehenerazteko plana, edo Ibai sarea lehenarizteko edo blindatzeko beharra bebai, ez? Edo padurak eta landare inbadatzaileak deseustatzea, edo uholde arriskuari aurrera egiteko arduketa berriak pentsatu behar direla, edo berotegi efektuko gazen isurriari edo energeri eta aztarna ekologikoari buruzko jarraipen indizen baten beharra, ez? Orduan, hor badaude printzipio, balore eta neurri zehatz batzuk, ez? Arlo ekologikoan, biosfera babesteko datozen urteetan egin edo behar direnak. Baina, hori landu dugu esparru bat bezala, seguri arduratzen gaitxuna dire bai besteak, ez? Eta orduan, hor badaude etorkizunari, eskualderako etorkizunari buruzko gako batzuk, ez? Orduan, kondu behar dugula eskualdearen diagnostikoan, edo, bai ulertu behar dugu eskualderekiko zor ekonomiko eta historiko bat dagoela, eta orduan erakunde beren erantzukizuna daukatela horren aurrean. Orduan, ez dakit, seguramente nik ez dut entzun, baina hor egon dira bai hauts kritiko batzuk, eta orain zer, galdu dugu agian Guggenheimaren trena, eta hori da, bebai pertsona horiek, aukera galdua ikusten dutenen hoiei, deitu eta eskualdeko etorkizunaren eztabaidara gehitu behar ditugula. Edo baina, beste gako importante batzu dagoz, esate baterako, jarraitu behar dugu plantamendu batekin, baina ez bakarrik garapen ekonomiko foko hartzen duen plan batekin, baizik eta bai, txertatu behar dugu irizpide ekosozialak, ze azkenean, ingurumen eta ondasune komumen babesa, beharrezkoa dalako, ez? Eta hori beti benetako beharrak kontuan izanez. Ez norbaitek kanpotik asmatzen dauen behar bat sortu ez dala beharra, eta gero horren gainean urteak ematea eztabaidatzen, ez? Importanteagoa da eskualdeko etorkizun alternatiboak birpentsatzeko, eta bai positiboki hartu behar dugu atzo erakundek botatako erronka.
eta gu prest gauz hori egiteko, eta gainera eske egiten egon gara 8 urtez, ez? Gu prozesu honetan, eta beste batzuk, beste prozesu batzutan. Entzute prozesuak ondo daude, baina behar duguna da, deliberatzeko esparru anitz, nun simetria batean, bai gizarte eragileok, bai erakundeek, bai enpresaburuek, bai komunitatea, eskualdeko etorkizunerako lehentasunak edo definitzeko, eta gero administrazioek hornitzea fijatzen diren lehentasun horiek. Zuek udaberrian kaleratu zenuten plan sozioekonomiko hori, bertan aipatzen zenituen, aipatzen ari zaren esparru batzuk, jasangarritasuna, ekologiaren zaintza, baina baita esaterako ekonomiaren dibertsifikazioa edo plan ekonomikoen dibertsifikazioa, aipatzen zenituzten epertain eta luzean planteatu beharreko estrategia zehatzak, nolabait esan daiteke Gernikako gogoratuzetik egin duzuen lan honetan posibilismoa eta pragmatismoa ere badagoela, alegia. Analiziak ez dira irean geratu, analiziako zulurrera jetxitakoak ere badirela Jokin. Ez da bakarrik gure analizia da, jendearen, elkarteen, alderdi politikoen, eragileen analizia. Guk egin duguna da errestu prozesua, eta gero informazio horren pilaketa, eta gero liburuak eta publikazioak argitaratzea, bai gizarte zibilak eta bai erakundeek, diagnostiko bat izateko. Baina bai hor ekonomian, bai biosfera babesteko, bai azpiegituran arloan, edo bai gizarte mailan, ze askotan hori hazten dugu ere. Basate baterako talde baztertuek nola parte hartzen duten bai eskualdaren etorkizunean, ze askotan kanpoan izten doguz, eta euren beharrak ez dira llegatzen. Migrazioa eta euskara orain oso mai gainean dago, baina hori bai identifikatuta izan dugu bai aspalditik eskualdean, agian ez dugu hainbeste landu, ze fokoa beste puntu baten izan dugu nahi eta nahi ez. Ari gara entzuten dagoeneko agerraldi hori, Stop Guggenheim Urdaibai plataformaren agerraldi hori, goizeko 11ak ere baditugu, segituan azken ordukoaren bila joango gara, baina Jokin Alberdi eskerrak eman behar dizkiogu gaur bere eginkizunak ere baditu Euskal Herriko Unibertsitatean, 11ak arteko epea lapurtu behar genion, beraz Jokin, mila esker jarraitu lanean Gernikako gogoratuzetik lan mardul, sakon eta esango dugu anitza ari zaretela egiten, eta jarraitu lan horretan, eta eskerrik asko berriro gaur gurekin izategatik. Eskerrik asko zuiri aukera baitzik. Entzuleok bagoaz agerraldi hau entzutera zuzenean. Argudio merkeekin estali nahi dute beren hausnarketarik eza. Burokrazia eta auzi administratiboak aipatu dituzte. Kutsadurarekin arazoak daudela ere esan dute. Azaldu dute, ontziola kuko egin diola lurrak saltzeari. Argudio horiek seriotasun falta eta arduragabekeria baino ez dute erakusten. Herritarrok, hasieratik dakigu zergaitik baztertu behar den Guggenheim Urdaibai proiektua. Alde batetik, proiektu honek kalte ekologiko larriak eragingo lituzke. Eta ondotzo daki hori komunitate zientifikoak. Hasieratik ibili baita horreta zohartarazten. 372 zientzilarik hala esan digute. Bestalde, Urdaibai biosfera erreserba babesten duten legeekin ezinezkoa da proiektu hau bideragarri izatea. Naiz eta agintariek, behin eta berriro saiatu diren lege horiek saiesten. Gainera, horrelako egitasmo batek ez du inondik inora gure eskualdearen egoera sozioekonomikoa suspertuko. Alderantziz, prekarietatea eta gure nortasuna galtzera kondenatuko gintuzke. Arrazoi horien gaitik jardun dugu borrokan agintarien eta erakundeen aurrean. Arrazoi horien gaitik atera gara kalera behin eta berriro, azken 3 urte hauetan. Eta horrezek gerarazi du Guggenheim Urdaibai proiektua. Herritarron presioak, herritarrok kontra egiteak. Busturialdeak ezetz esan du. Herritarrok ezetz esan dugu. Entzuleok Eider Gotxi ari gara entzuten, esan da bezala Stop Guggenheim Urdaibai plataformako kidea, duela minutu gutxi ere gurean uinetan zuzenan entzun izan duzuena, eta gerosiago ere entzuteko aukera izango duguna. Guk salto txiki bat egin behar dugu estudio zentraletara, azken ordukoaren pilak, Euskal Herrian eta munduan gauzak gertatzen ari direlako. Itxaso Leon Kareaga, egunon?
Kaixo egunon, bai entzugarri dugu Eider Egotxi, Stop Guggenheim Urdaibairen agerraldia eta bigarren kafean ere gaia lantzen ari dira gaur goizean, aipatu behar dugu egunean zehar ere jarraituko dugula ari horretatik tiraka, baina oraingoz azken ordua kulturaren eskutik datorkigu, aipatuko dugu Baga Biga Iga Maurizia izango dela Loraldiaren 2026ko edizioko leloa. Euskal kulturaren industria eta sormena sustatzen duen proiektuak etorkizunera begira jarri du bere iparrorratza. Hain zuzen, atzokoan, astearte gauean, bere komunitatea bildu zuen 30. urteurrena ospatu berri duen Bilboko kafe antzokian, eta bide batez, 2026ko martxoko edizioa martxan jarri. Sarrerak salgai daude dagoeneko. Aipatu lokalean bildu zituen festivalak bere ekosistema osatzen duten eragileak, erakundeak, babesleak, sortzaileak, bidelagunak, enpresak eta lorezainen komunitatea topaketa berezi batean. Helburua argia 2025ean elkarrekin eraikitakoa ospatzea eta datorren udaberrian iritsiko den festivalaren edizio berriaren ateak zabaltzea. Topaketaren une zirraragarriena 2026ko edizioaren aurrerapenarekin iritsi zen esan bezala, Baga Biga Iga Maurizia lelopean, Loraldia Festivala martxoaren 9-tik 28 bitartean itzuliko da Bilbora 12. Euskal kulturaren proposamenik berritzaileenak plazaratzeko asmoz. Eta edizio berriaren ardatzak eta programazioare aurkeztu dira. Diziplinen hibridazioa, modernitatea eta euskal kulturaren begirada unibertsala. Guztira 25 proposamen eskainiko dira eta 29 ekintza burutuko dira. Programazio artistikoari dagokionez, musika, dantza, antzerkia, esperientzia digitalak, zinema, literatura, bertsolaritza, naturatik ibilbidea eta murgiltze esperientziak izango dira. Publikoak bere lekua ziurta dezan, 2026ko Loraldia Festivaleko ekintza gehienetarako ia sarrerak abenduak 17 honetatik aurrera, gaur bertatik aurrera eskuragarri daude irubebikoitza.loraldiafestibala.eus webgunean. Eta trafiko aldetik ere badugu gaurkoan aipagai esanguratsu bat, izan ere Ipar Euskal Herriko abeltzainen protestek 5 kilometroko autoilarak sortu dituzte asteazken honetan 9 aldera Biriatun, AP8 autobidean Frantziako estaturako norantzkoan Lakuako segurtasun sailak jakitera eman duenez. Asteartean izandako arazoen ondoren ilarak gaur goizeko 8etan hasi dira Behobiako mugan ibilgailu astunek izandako mozketen ondorioz, baina autoek ez dute inolako murrizketarik izan. Ertzaintzak zehaztu duenez muga irekita dago eta kamioiak eskuineko erreian daude, ariketa bata bestearen atzetik pasatzen diren arte. Ezkerreko erreia berriz ibilgailu arinen trafikoari irekita dago. Autoilara hoien aurrean ertzaintzak ibilgailu astunei gomendatu die ez zirkulatzea eta arinei berriz zuhurtzia zirkulatzea eta alden neurrian AP8 autobidea erabiltzea saihestea. Abiltzainak esan dugu protestan ari dira Frantziako estatuko agintariek hartutako neurrien ondoren dermatosi nodular kutsakorraren aurrerapena geldiarazteko behi aziendaren buruak sakrifikatzeko. Zehazki honako hauek eskatu dituzte, sakrifizio horiek bertan bera uztea proben finantza laguntzaren eta laguntza psikologikoaren eta giza laguntzaren programak ezartzea kaltetutako abeltzainentzat eta osasun zerbitzuek erabiltzen dituzten metodo intrusiboak eta errespetuzkoak alde batera uztea eta poliziaren indarkeria amaitzea. Aipatu dugu autopilaketak esanguratsuak izan direla gaur goizean aipatu puntuan eta uneotan trafiko zuzendaritzaren azken aktualizazioari begira, esan dezakegu 6 kilometro ingurukoak direla. Adi, beraz hor inguruan ibiliko bazarete eta besterik gabe 12etan jarraituko dugu azken orduaren berri ematen. Eskerrik asko Itxaso Leon, esan da bezala eguerdiko 12etan informazio gehiago hementxe, naiz irratian eta guk hementxe jarraitzen dugu entzuleo Gernikatik, Astra Gernikatik, hementxe gugandik oso metro gutxitara agerraldi publiko hori ari da nolabait protagonizatzen, Stop Guggenheim Urdaibai plataforma bera, orain arte Eider Gotxi aritu gara entzuten, eta orain Ramon Gezuraga bera, nolabait gazteleraz ari da, Eider Gotxik helarazi duen mezu berbera arazen. Este proyecto provocaría graves daños ecológicos, algo que la comunidad científica... Eta laburtuko dizuegu, nolabait Eider Gotxiren ahotan entzuten ere aritu garen hori. Kalte ekologiko hori nabarmendu dute, kalte ekologikoa, kalte soziala, nolabait herri baten borondateari entzun ez izana ere, hor jarri dute azpimarra, eta batez ere, lehen ere gurean, azpimarratu du Eiderrek,
badaudela legearen, legetik kanpo gauzatzen ari diren, hainbat estrategia politiko eta hoiek ere mahai gainean jarri dituzte. Deialdia luzatu dute, otsailaren 7an erdu denak Gernikara, horrelaxe oihukatu du Eider Gotxik, ospakizun eta aldarrikapen eguna izango delako, esan bar diegulako gure agintariei hemen gaudela eta zer nahi dugun eta zer ez dugun nahi eta gu entzutea beharrezko izango da, eta Eider Gotxi berak zoriondu du Busturialdea eta zoriondu du Euskal Herria, esker mezuak ere izan dira Goiuri, hilabete hauetan guztietan nolabait babesa adierazi duten, kultur eragile sozial eta bestelako guzti hoiei ere, eta egia esan, tira, aldarrikapen oihu hoietan poza eta nolabait, asebetetze puntu bat ere nabari zaie plataformako kidei. Nei asko gustatu zait Eiderrek esan duena, ez? Aipatu du guk gure errelatoa egingo dugu inongo dudabarik herriaren garaipena izan da. Eta politikariek ez badute esaten guk esango dugu, ezta? Herriaren garaipena izan dela zalantzarik gabe, hemen egon badagoela herri mugimendu bat sekulako indarra egin duena eta beraiei zor diegula benetan aurrera pauso bakoitza eta ona iritsi izana, beraz, horixe ez, bide ofizialetatik ez bada esaten, hementxe herriak aldarrikatuko du herriak egin duela. Gracias desde Busturialdea a todos los rincones de Euskal Herria, a todos y cada uno de nuestros vecinos, vecinas, a los que habéis mantenido esta plataforma. Eskerrik asko zuen lanagaitik. Hoy estamos aquí. Ha ganado el pueblo, ha ganado Busturialdea, ha ganado Urdaibai. Somos conscientes de que esto no acaba aquí. Unkigarri zaigu geratzen edo gertatzen barkatu, ala sentitzen dugulako, Julen Goikoetxea kanpoan izan da, eta bertan, giro ere bada, egia esan ordua ere ez da 100 pertsona biltzeko ordua, baina hainbat plataformaren lagunkide badira, hementxea estra kanpoan ere, hainbat edabide ere bai, nolabait, gu bezalaxe hau kontatzen Julen. Hori da ikusmina piztu duen agerraldia da, zuk esan duzu akaso, asteazken bat, goizeko 11ak ez da ordurik egokiena jende mordoska bat batzeko, baina entzulen artean Astraren sarrera hori ezagutzen duen jenderik baldin badago, nolabait ere, Astraren fatxaren zabalera osoa kasik hartzen du, dagoen jende multzoak batzuk, plataformako kamisetekin, plataformako banderolekin jarrita daude, adin guztietako jendea, den esaten hasita, jende gaztea dago, helduak ere bai, urteetan aurrera joandakoak ere bai, eta entzuten ari garen moduan, hortxe, bi bozeramaileak ere hizketan ari dira, komunikabideen aldetik ere ikusmina somatzen da, badira kamarak, badira prentsa idatziko kazetariak, badira irratietako kazetariak ere ikusten ditugu, beraz, hori, esan dugu, akaso ez zeola masiboegia, baina lagin polita dago. Tira, hortxe ari dira, agerraldi horretan, esan du bezalaxe. Ez dago salgai! Urdaibai! Gerorari izango dugula Eider Gotxi eta Ramon Gezuragarekin itxi aurretik nolabaiteko etorkizuna begirako hausnarketa egiteko aukera, eta hortxe plataformako kideak Urdaibai ez dago salgai mezu horiekin. Segituan eneko Iturberekin bat egiten saiatuko gara, hain zuzen ere bera Gernikako kaleetan baitago, bertan herritarren eta gizarte zibilaren iritzi horiek ere biltzeko, eta segituan Astrako kideak ere gurekin izango ditugu, ze hementxe nere bizkarrean, zure ezkerrean, Goiuri, zure eskubian, Julen, hementxe gure alboan dagoen holtza honetan, bihar esaterako Olatz Salvador hariko da, eta Sara Sozai hariko da, kontzertua eskaintzen, Idoia Surmendiren gaixotasuna Sara Zozaiak ordezkatuko duelako, edo beto esan da, gaixotasuna ez Sara Zozaiak ordezkatuko du Idoia Surmendi, Idoia gaixo dagoelako eta gripeak jota dabilelako. Berriz ere bat egingo dugu Eider Gotxiren mezu horrekin? Agintariek egin beharko luketena egitea izaten jarraituko dau. Agintariek esan ziguten proiektu honek ekarriko zuela Busturialdearen lurren deskutsatzea. Astillero horri itsasoatutzak txatarra deitu zion. Irain ekologikoa deitu zion. Eta esan zigun proiektu honek astillero hori hortik atarako zuela. Proiekturik ez dago. Nork atarako du astillero hori hortik? Instituzioek atarako dute? Gu behintzet herritarrok saiatu egingo gara. Eta hori izango da gure hurrengo urratsa. Hemen dago txostena, txosten honetan kriston inbertsioa dago, horratzean dauden guztien aportazioekin egindako txostena da, eta honekin aurrera egingo dugu. Eta saiatu behintzat saiatuko gara, lur horrek errestauratu egin behar dira. Emekida bat daukatelako iraungita, eta lur horrek
estuarioari bueltatu behar zaizkiolako, padurari berea dena bueltatu behar zaio. Eta hori izango da gure hurrengo borroka. Pues... Bueno, uste dute, hemos comentado que ekitaldia pixkanak amaitzen ari da, hortxe euskara eta gaztelaren arteko txandakatze horretan, eta baipatu dugun bezala, gaur egun lasaiagoa du Astrak, naiz eta akaso guk geuk aztoratu ditugune Astrako kide eta lagunak, baina bihar kontzertua izango dute, Olatz Salvadorren eskutik, baita Sara Zozaiaren eskutik, eta horrexegatik segituan bere arduradunak gurekin izango ditugu. Olatz Salvadorren kantu batekin egingo ditugu, urrengo minutuak entzuleok, eta oraindik Astrako kideekin ariko gara segituan, 5 minutu diote, bai, iruzpalo badira hobe, Olatz Salvadorren kantua jarriko dugu, eta segituan izango gara eurekin entzuleok, eta tira, pasan da bezala, gerora oraindik aukera izango dugu, hementxe Eider Gotxi eta Ramon Gezuragarekin aritzeko, Aitor Etxeberria Zarragare gurekin izango da, beraz, oraindik minutu ederrak egingo ditugu zuekin, entzuleok eguerdiko 12 bidean. Sustraiaren trazaoan Ostorizko erreka bat Begiak hartu dizkizu lambroak Ta hortzurietan sagar gorriak Bihotzak ere lorategian Bizotza Olatz Salvadorren basan kantua entzungo da bihar hementxe Astran iaiago gauden tokian, zentimetro batzuk gorago, baina Eneko Iturbe lankidea ere prest daukagu, gaur Gernikako kaleetan, Gernikarren iritziak biltzen, Busturialdeko jendeari izango da gaur Gernikan, eta euren iritziak biltzen, beraz Eneko Iturbe egunon berriro eta konta iguzu norekin zaude. Eskerrik asko Eneko Iturbe, jarraitu gure bestelako herritarren eta iritzi horiek gurera ekartzen, eta uste dut, orain txentzun dugun herritar honek aipatzen zuen ere, hain da gerikoaz, egin behar badute, egin dezatela leku egokiren bat izango da, ez Urdaibai erdian, ez da soziologian doktor izan behar, ez da inguru zientzietan masterduna izan behar, hausnarketa hortara heltzeko.
hau ere bada kontu bat uste dut denok mahai gainean eta buruan izan duguna, baina tira, bestelako iritzirik ere izango da, eta eneko horrelakoak topatzen baditu, guk ekarreko dizkizuegu, urrengo minutu hauetan. Baina, urrengo minutuetan ere, gai gozoagoen inguruan aritu nahi dugu zuekin, entzuleo. Sinestu nahi nuke baina zakar da tiroa. Ez baietan ainestu dator oraina azkarregi goaz gerorik badego norantz da. Ospakizun bat zuten aurretik eta hasierako ilusio eta gogo berbera, eta mezu bat argi gaudenontzat eta etorriko direnentzat alaxe esan zuten eingu eta eingogu, eta astrako 20 urte horiek betetzearekin batera, guk ere bagenuen gogoa mendik aritzeko, beraz denare lerrokatu zaigu, astrakideekin ariko gara, eta eurekin ere nolabait ospatu, gaur ospatzen ari garena, Urdaibaik ez duela, momentuz behintzat, eta hor eszeptizismo eta etorkizuneko beldurrak ere norberak kudeatu beharko ditu entzulez, ziurtasunik ere, ez dakit inork izan dezaken, baina behintzat momentuz ospakizun horretan geratuko gara, eta ospakizunen artean noski astraren 20 urte muga ere ospatu beharra daukagu. Asier Musatadi eta Malen Torre astrako kideak gurekin ditugu, hementxe, euren etxean, ez esango dugu, gurera etorri dira, baina beto esan da gu etorri gara euren gana. Bikote, egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Egunoan, bai. Zer modu zabete? Ondo, esan duzulez, ospakizun betien, egunero mobidak azastran, triptukoak jarri berrezen dugu gura aurrera, jakitzeko... Ez que broma gutxi dauka, broma gutxiko gitarra antolatu duzu, Bai. Aizue, ala ere, esango dut, ospakizuna aurrera doa, baina bura usteak ez du etenik. Lehengoan, saioa ulotzeko ere zera beste zuen kide batekin, gezurekin ari ginela, eta izango alda eskualde honentzat berri honik, eta gogorra izaten ari da, eskualdeak baditu bere arazoak, eta hoien inguruan ere aritu gara beste hainbatekin, baina astraren ospakizun honek ere buru oste batzuk eman dizkizu ez hori txarraz Malen. Bai, gainera nire kasuan langile bezala, badakarrela karga bat egunerokotasunean, eta ez bakarrik arratsaldeko ekimenetan, baizik eta ekimen bakoitzak dauzkan atzeko lan horietan, askotan lan ikusezinak eta gero eskertzen direnak, ez? Horta orduan, nik uste gitarago honetan zehar bai joan garela egunera. Osea, gaur zer behar da, eta hori egunean prestatu eta aurrera egin. Eta horrela egunero, eta ateratzen ari da, bai. Ateratzen ari da, naiz eta hori, etengabe nolabait improvisazioan edo birkudeaketan aritu behar izan duzuen. Atzo ere uinetan aipatu genuen, biharko kontzertu horretan, Olatz Salvador eta Idoia Surmendiren kontzertuan, Idoiak ezingo duela egon, gaixorik dagoelako, gaixorik dago euskal eszena erdia. Egunotan hitz egin dugu, besteak beste Ines Osinagarekin, berare gripeak jota, Eneritz Furiak berak hainbat kontzertu bertan bera utzi ditu, antxitateak eta akaso gaitze sakonagoek eraginda, Miruaren kontzertuarekin ere, hiru kideen gaixotasunak ere eragintzi zuen bertan bera ustea, Asier, haze asteak, Eta gainera, Heriotzak Eduardo Duizen antzezlanabe bertan bera geratu zen. Ara? Nire arrapesten behintzet, Durangon, Juergan, eta hori izaten anindoa, jendea ze kristo ibili da Durangon aurten, orain horrela egoteko. Baina, justo WhatsApp-tan, bihar ezingo dira egon, beste errazo batengatik, eta nik uste gero buelta montzego asuntoari, beti topatu dugu aurrera hitzeko modue, biharko bai, adibidez, Olatz eta Sara Zozaia izango dire, ikusten da gero baduzela beste batzupe preste guri laguntzeko, eta parte horretatik posik. Eta eskertzen da, baita ere azkenengo momentu, lau egun harinago abisatu eta baiezkoa jasotzea, asko baloratzeko da baita ere. Eta ez dakit beti dagoela euskal eszenen prest norbait, azkenengo momentuetan baiezko hori emateko. Así que hori baloratzen du pila bat.
eta ze ona ez, estenak, bintzat estenaren gehiengoak militantzia hori ez duela galdu, eta elkar laguntzeko, eta hau bezalako etxe batek zulotxo bat duenean, zulo hori tapatzeko preste egotea. Bide batez, Sara Sozaiaren zuzenekoa ikusi genuen Durangoko azokan, ahotsenean, entzuleok, Busturialdea, Gernika eta urrunagotik ere zatozte astara, ze Olatz Salvadorren kontzertu ikaragarri izango da, eta Sara Sozaiarena ere bai, talentu ikaragarria dauka Sarak, eta oso kontzertu nolabait sarkorra, geruzez betea, etengabe aldakorra, luperrak, gitarrak, teklatuak, sintetizagailuak, ahots geruzak, oso kontzertu berezia da, diskoaren defentsa on bat egiten duena, baina diskotik haratago doana, Julen, Sara Sozaiak baduka bidaia bada, ez? Bai, bidaia oso bat eta imaginario propio bat, ez? Bai, eramaten zaitu giro ezberdinetara, bere kantaera horrekin, estenatokian kokatzeko posizio berak ere bai, ez, erdi, publikoarekiko erdi zeharkako posizio horretan, eta baizuk esan duzuna, ostegun iluntze baterako, Gernikara etortzea, Euskal Herriko puntu batzutatik akaso urrun xamar, baina hemen Busturialde zaratago ere, torria dila jendea eta mutu, etzaio da mutuko. Oso ondari zarete, baina hoi bihar da, eta gaur ere badago itzordua. Hortxe ari nintzen, justu egitara baipatu dute eurek, eta nik ere egitara iriki behar nuen, ze hau, ez gure gidoian eta ez gure buruan txertatzea etzen bat ere erresa izaten ari, gaur bertan maien ingurua duzu, Bai, hori da, torriko dira lau bizlari eta dinamizatzaile bat, eta dira, 20 urte hauetan zehar Astrako kide izan diren lau pertsona eta baita dinamizatzailea ere bai. Batzuk 20 urte guztietan egon dira aktibo, beste batzuk urte konkretu batzuetan, hasierako okupazioan, eta bar, eta bereiek emango dizkigute pautak baita ere etorkizunera begira, ez dakit, transmisio horretan, igual agian ja badutenez, ja bastante helduak direnez, igual relebo bat ematea gazteei, hori behar bada duelako Astrak, ez da, gazteak zelan erakarri eta transmisio hori zelan egin, baita ere, Astrak ez galtzeko daukan ari hori. Aipatu dugu ez lehen ere, herriko eta eskualdeko hainbat eragile sozioekonomiko eta bestelakoekin, hausnarketa prozesuak, prozesu parte hartzaileak, azan bertan ere egokitu zaizue horrelakoak egitea, nolabait etorkizun hori nola definitu, belaunaldi aldaketa horiek, programatzea zari gara, eta noski programa hori egitara hori begira jarriko gara, baina Astra etengabe dago, barne kudeaketa, etorkizun kudeaketa batean malen. Bai, hori da, eta horregaiti baita ere, existitzen dira hemen kilometroak deitzen diogun hori, direla, ez dakit, prozesu bat bezala, irauten duena denboran, eta dira barne mailako eztabaida horiek. Edonor da, ongi etorria eztabaida horietara norbanako bezala, eta eman dezake bere ikuspuntua Astrarekiko modu asambleario batean. Eta 4 kilometro egin dira orain arte, eta 5. bilagoa urtarriletik aurrera, pixkat inflexio puntu bezala erabiltzeko momentu hori, eta aurrera begira ze erronka dituen Astrak mahai gaineratzeko. 20 urte osasun unea, baina era beran, bada mugarri, ez, bada erronka horiek plazaratzeko eta mai gaineratzeko unea, ez? Bai, Malenek ondo esan duen moduen gainera, ninaz generazio zahar horretakoa edo, Malen gazteetakoa, eta transmisio hori gabiz bizitzen gainera modu natural baten, hemen gauz sartute hilabete gogorronetan alkarregaz, egunero gauzak alkarregaz inbideguz, gauzak koordinatu, eta, oin dela askotik hasi zen gainera, oin dela 6 hilabete hasi ginen honekin, eta transmisio hori nik usten nabil lehenengo pertsona horretan, eta Malen bebai suposatzen dut, gugaz, eta da bine moten modu erreal baten, eta Malen idino moduen, eta guk gure talde motorrean edo deritzogunean berbaitzen dugu moduen, gazteen erakarpenera begire inber dugu lan, gu hemen gauz, baina nik uste gazteak direla Astraren etorkizune, eta, dena dugu kabidi berton, baina jarri behar dugula fokoa etorkizun sano horretan, ez dakit.
Eta baita ere ikasi beraietatik, ez dakit. Beraiek badaukate esperientzia gehiago baita ere espazio honetan, eta proiektu honetan beraz ikasi beraiek egindako horretatik. Hori da, nola bizi duzu hori, esan dut hasierzuk esan duzu, hasierako generazio edo generazio zarra ditu diozuzu, bueno, zarra ez dugu lehenako generaziokoa, zu malen belaunaldi berrikoa, batzuk eta beste nola bizi duzu, transmisio hori, ez dakit, zer izan zen zu erakarri zintuen esate baterako, malen astran sartzeko. Duela pare bat urte etorri nintzen bizitzen Gernikara, eta orduan ja hasi nintzen gazteen artean ibiltzen, eta, bueno, pues, apurrada de rebote amaitu nuen hemen Astran, eta ja, aspalditik etortzen nintzen hemengo ekimenetara, baina inoiz naiz ibili barne mailan antolatzen ezer, eta ja urten, ez dakit, apiria maiatzaldera hau antolatzen hasi ginenean, ja jarrian sartu nintzen, eta ez dakit, ezagutzen duzu jente desberdina, igual beste leku baten ezagutuko ezenukena, edo koinzidituko ezenuten harremanak sortzen dira, ez? Eta ez dakit oso aberasgarria da, jente oso anitza dago hemen, eta horrek ere egiten du bere militantzia oraindik eta gehiago, ez dakit, kolore gehiago ematea. Eta hasier zentzu horretan pentsatzen dut, 20 urteko bide baten ostean ikusten da, Astra bizi-bizirik dagoela, eta horrelako ekimen bat, horrelako proiektu bat 20 urteren ostean, bizitasun honekin egoteko ezinbestekoa da, bizitza dinamiko bate izatea, eta zentzu horretan, hasieratik zaudeten ontzat, ikustea jende berria sartzen dela ere izango da, haize freskoa bezalako zerbait. Bai, eske totalmente ados, eta ni naiz ta oine, hilabete honetan oso aktibo nauen, gero egia da egunerokoan nibela hau mantentzea ez dela erreza. Umeak, lortzen gara. Eta gazteek nik uste dut dekela gogo, implikazio maila altua, eta horre egin behar dugula erakarpena edo, gazteengan. Ni saiatuko naz egoten hemendik horrela bai hemen, evidentemente, eta oso gustura nau, eta hori dana. Gainera esan behar da, Astra arratsaldetan bihurtzen dela gurasoe askoren ez da nola esan. Bilgune edo. Bilgune edo. Ze, claro, gure sasoian egon ginenak hemen Astran hasiera batean, orain asko guraso gara, beste asko ez, baina, bueno, asko bai, eta hemen batzen gara umeak, tal, eta, objektiboa igual ez da hori izan behar, baina egia da, momentu honetan, dela errealitate bat hemen dagoena, ez da, eta adibidez, Astra txiki bezalako talde batek, kriston indarra deko Astra barruan, domekan egin zen hemen Astra txiki egune, eta, bueno, nik flipatu neban, zenbat ume, zenbat ekintza. Eta kale jiran be bai, emotzien kolore pilo bat, umeek pila bat, eta gurasoek ere bai, kolore pila bat, benetan kale jira izan zen superpolita. Bai. Bueno, programazio edo gitarau ere webunean topa dezake entzuleak, baina eskatuko dizuegu zuek azpimarra egitean, nolabait abenduaren 24 izango da, pixkat mugarri okupazio egun hori, aurretik, atzetik, gaur bihar, nahiko datan mugituak dira zuentzat malen. Bai, hori da, justo, okupatzen sartu ziren abenduaren 24ean, bastante egun berezia, orokorrean gure gizartean, eta horregaitik hor ospakizun potente bat egitea nahiko zaila ikusten genuen. Baina, hor argazki herrikoi bat daukagu, non Astraren parte izan den kide oro bilduko garen. Eta itzordulan berezi bat igual, abenduak 20 izango da, zapatu honetan, Davizi omenaldia egingo dutzugu, herrizen oso ezaguna, herrizen, eskualdean, eta inkluso haratago be bai. Horton urrizen, joan zan, eta begia esan, omenaldi oso hori zengo da unkigarri ze, ordu batetan, eta gero herri bazkari ze, tardeo adieekin, eta, egun bastante seinalatu da bertako kidentzako. Abenduaren 20an omenaldi hori Davizi, herri bazkaria, tardeo adileiekin. Hortik aurrerakoak esan da bezala, webunean badituzue, kontzertu mordoa, tartean bihar Olatz Salvador eta Sara Zozaiaren kontzertu hori, arratsaldeko 8etan izango da, eta etzi berriz, hau Lizioan izango da, Inerren kontzertu ere baduzue programatuta. Bai. Nik justu ezki Inerreko bateria naz, orduan. Ez du gure hemen. Tokatu egiteiko autobomba egitea ayer. Da egia esan hor, egun berdinean dau, Astran beste movida bat, bai, All in the House eta freestyle-iak eta... Hori da... Orduan,
Bakoitzak erabaki dezala zer dekon gustoko. Horrelakoak dira astrakideak, Astrak kontraprogramatzen du, Astra. Bai, increíble, Bai, holanda. Bueno, ondo dago. Bai. Idarra soberan daukazuenaren seinale. Bai, edo kartela bete beharra, edo bakoitzak lortuko debera batera, baina... Bikote jarraitu indar horrekin, eskerrik asko, gaur gu hemen hartatzeagatik, zuen etxetik bigarren kafe hau egiten uzteagatik, eta arrestasun danak jartzeagatik, eta, jarraitu eskualde honetan borrokan, jarraitu ospatzen, atzo arratsaldean jakin genuen berri horrek emandako, nolabait arnasgune hori, baina baita noski 20 urte bete dituela Astrak eta hori ere badelako ospatzeko arrazoia. Eskerrik asko. Gero ikusten gara arratsaldean mai inguruan. Hori da. Eskerrik asko entzuleo, goizeko 11:22 minutu, Laizter Gernikako kaletara itzuliko gara, ea gure lankideneko Iturbek ere, bestelako herritarrik topatu ote duen bertatik, euren iritzia jasotzeko, baina guk beste gonbidatu berezi bat izango dugu urrengo minutuetan, hementxe gurekin bigarren kafea hartzeko prest, lehen bigarren kafea hartuko du, baina tira, ez da azkenekoa izan. Marearen alde egin du iez, sare gabearen kate gehiago daude, gaueko arien babesean bare, sare gabearen Maitasun asko aipatu, baina gaur azokak pobre dirau. Bizitza hontan izaten dira hainbat lege eta arau. Durango gaixo, berriro ere, egin beharko dezu barau. Euskaldunak zu maitatu arren, Arzaiusek ni maiten hau. Jakin nahi nuke zerkirentzten gaituen. Munduan leku gutxi egongo da, zu baino museoago. Baina hala ere, baten bat zutaz aberastekotan dago. Eskerrak elkarrukitzen garen erretratutik arago, zu ikusiak kontsolatu nau, tristen egoen lehenago. Minak elkar lotu gintuen. 25 urte pasa dira bertso batetik bestera. Lehenengoa Jon Sarasuarena da, zu Guggenheim museoa zara esan zioten Markina Xemeingo jaialdian. Bigarrena Aitor Etxebarria Zarragarena, 2023ko bertso idatziak dira. 25 urte hauetan estilo aldatu da, baina mezua ez. Dirua egon dela beti honen guztiaren erdigunen. Eta guk ere erretratutik arago elkarrikusi nahi genuenez, berera gonbidatu dugu Aitor Etxebarria Zarraga, bertsolaria. Egunon, Aitor? Egunon. Bueno, ezibestean egin beharreko galdera, zer sentitu zenuen atzo albistea jaso zenuenean? Arrotasuna. Bereziki arrotasuna, kontziente garelako luze joan dela, eta posa aldi berean, ikusita herri mugimendu batek, olako proiektu handien aurrean ere indar nahikoa badaukala. 2024ko urrian egintzen manifestazio jendetsua aipatu dugu lehen, eta zuere bertan izan zinen. Nola iritsi zinen zu mugimendura edo mugimendua zure gana, edo nolako izan da plataforma eta zure arteko harreman hau? Esango nuke nahiko errebotez edo, espalitz holtzan behan egongo nintzen, baina egun jendetsu horren aurretik, elai aretoan egintzen lehenengo aurkezpen hortarako deitu ninuen, eta ordutik harreman estu eduki dugu plataforma eta biok. Aipatu ditudan bertsoak 2023koak dira, baina 2025ko txapelketan ere lapur baten paperan jarri, eta zeba ez gai egingo bi kuadroren jabe, eurek biosfera bat ostuko badabe, bota zenuen. Bueno, poesia alde batera utzi da, haserretik gehiago zituzen hitz hoiek. Tamen bi galdera dauzkat, lehenengoa, bazenikien gaia aipatu nahi zenuela txapelketa horretan bai ala bai? Jakin ez dakit, baina nigan presente dagoen einean, erdi natural edo ez, ateratzen da. Eta kasu hortan, etzan bakarrik nire subkontzientzia gaiak berak Guggenheim lapurtzen jartzen gintuen, orduan
Bietatik. Bai. Eta bigarrena da nik esan dut lehenengoak, bertso idatziek poesia gehiago zeukatela, eta hauek gehiago aserrea. Joan zara zu ere aserretzen prozesu honetan, urte hauetan? Esango nuke hasieratik nahiko haserre egon nintzela, eta bertso idatzi horrek egiterakoan ariketa kontziente bat egin ebala haserrea eta buia manifestaldietarako ustekoa, eta beste begirakune batetik edo eraikitzekoa bertso horik. Larun batean izango da finala eta hori ere aipatu behar dugu. Orduri zaude? Bueno, bai, urduri esango nuke, hau da 3. finala eta 3 asterik onena pasatzen nabilela, baina final baten bezperek ala beharrez emandako urduritasunekin. Gertutik ezautzen zaitugunok badakigu, ez dugu sakondoko, baina ikasketak direla, lana dela, beste 1000 kontu izan dituzu txapelketa honetan, nabaritzen duzu hori? Bai, egia normalean nahiko arrazionala eta metodikoa naz, esango nuke gauza gehienetan. Eta txapelketan ere bai, baina aurten, urrian ebakuntza bat arteko, aurretik azterketa, posaketak irailean, eta, erdi ez dakit katramilatuta, baina txapelketa agertu zen. Eta ustez, espero baino hobeto eta esango nuke inoizko korputzaldirik onenarekin nabilela, eta ina handi baten izan daiteke baita buruari buelta gehiagin emateko astirik ez dodalako dukibe bai. Izan zara, ez dakit, aita erasotzailea duen mutil bat, izan zara bullyingaren lekuko hainbat gai jorratu dituzu, horiek ganbarako gaiak, baina bestela jarri dizkizutenak ere, eta lehen Julenekin komentatzen genuen, ea aurre ikusten duzuen final honetan Guggenheimen gaia aterako den ala ez, eta beste galdera bat sortu zaigu, ea teknikoagoa, ea gaiak itxita dauden, edo ez dakit zenbat egun lehenago izten diren, Azken orduko zerbait sartu liteke 2 egunen faltan, edo hori araudiak esaten du gaia jarrita egon behar dutela, ez dakit zenbat egun lehenago. Egia esan behar bada, nik hitzarmena sinatu iten dut irakurri barik, orduan. Aurreko astean enteratu nintzen, puntu erantzun 2 beharrean 3 puntu erantzun dauzela finalean, orduan hortik abiatuta. Erantzun diguzu. Bai. Suposatzen dut, alegin bat egiten dala gai aktualak eta bereziki sozialak sartzekoa, nortik eta iaia bezperan ateratako gai bat egon daiteken, ez dakit. Nik uste badala gai bat aurretik ere agertu dana, eta derrigorrez egon behar danik, ez dakit. Igual beharrezkoagoa zan, lanean eta borrokan ibili ginenean, momentu honetan baino, ez? Igual gehiago da ospakizuna, o hausnarketarako beste puntu bat izan daiteke, baina hainbesteko erraminta ere, igual ez da, ja. Besterik gabe gehiago kuriositatea, ea azken orduko zerbait sartu hoteliteken, edo araudiak esaten duten lehenago itxitagon behar dutela gaiek hori, besterik gabe. Ez dakit. Saio hasi, baino lehen baldin badozi datzita, nahiko ez. Aizu, barrunbeak aipatzen hasita, nik galdera badaukat. Ganbarako gaiaren aurretik joaten zarete, eremu batera, eta antxe egoten zarete zai, nola egoten zara? Zutik, oinez leku batetik bestera, lehioa balin badago lehiotik kanpora begira, mugikorra ezin duzu eduki, libururik edo, egon daiteke zerbait? Bai. Nuntzan, Abadiñon herriko liburutegian egon ginean, orduan liburuak nahi beste bertako den. Igual irakurtzen hasteko gogorik ez. Bateko lan porta batek atentzia dituzten hor inglesez honen liburu bat, eta antxe marrazki eta irudi begira eta honintzen apur bat. Nik esango nuke dela gehiago, 2., 3. o 6. zaren hor alde desente egoten da, ez? Ordu bat zain egon ganbaran edo batzutan da komunerako jun etorriai, nurpixkatan da bueltarako justo. Baina normalean nahiko lasai egotekoan, ez nazolan ez zutik bueltaka ibiltzen danetakoa, ez doinu abesten ez Abadiñon gogoratzen 6. nintzela eta plumiferoa gainetik jarri eta nolako butakatxo baten botata nintzen.
Gehien bat esango nuke, eske tentsioa inbeste denboran ustea, niretzat behintzat oso zaila da, ordu momenturen baten jaitsi behin behar da. Aukeran zer nahiago? Haimerandu ez. Mesedez, hemendik existitzen diren olan eta boterea daukien gauza santuak igual, ez? Baina dauzen gauza guztiei aurten 8garrena ez, Ja, 2 final pasatu ditu 8garren, luze, han holtzaren ertz batetik, eta nik uste dut bakarrik, estadistikoki merezi doala tarteko bat izatea, o behintzat aurreraxo. Bueno, esperoko minutu horietan, zuen artean harremanak urte askotakoak dira, beste batzuetan igual gutxiago, bertsolari gazteagoen kasuetan, baina asko eraldatzen da bertsolaria, ikusten duzu jende esaten duzuna, gaur hitz egiteko ere ez dago, edo zu zeu ere nola egoten zara, ez oso sozial edo? Bueno, ni ezagutzen dugunaren arabera, nik uste dute portatzen garela danok, badau jende bat, joan eta hortxe kieto egotea nahiago duena, eta beste batzuk, igual saioa komentatu, egia da, badala momentu bat saioan inguruan berba egiteko, eta ez dakit, baten batek arriskatu nahia baldin baduke, eta igual ez, hausnartzeko, merezi daben, beharrezkoa dan, ez dakit. Normalean, ni behintzat ez naz elkarrizketa gehiegi eukitze zalea. Bermeoko saioak bat kointzitu zuen selekzioaren partidarekin, ez? Eta horrekin gogoan dut baita, aipatzen zola jende asko, egian jende gutxi joango da saio hau ikustera, Bilbon egongo da mundu guztia Euskal Selekzioa eta Palestinaren selekzioaren arteko partida ikusten, oraingoan finalean ja 4.000 sarreratik gora salduta daude, eragina asko nabaritzen duzuzuk, publikoan jende asko, publikoan jende gutxi? Bueno, ez dakit, egia futbola eskarela, eta finaletan igual, futboletik gertuago dagoen giroa egoten da, apur bat juliganismo, bueno, ez da juliganismoa, baina bai jentea poteatzetik dator, reakzioa igual, handixago izaten da, baina kopurua beti ez da giroaren ondorio bat, Bermeon, Bilbon egun handia zanez, etzan hainbeste jente egon, eta aldiz giroa izugarria zan. Bero sentitzen zan, bertso guztiak kristoren reakzioa bueltan, orduan, nik nahiago dut datozenak entzutera, gozatzera, eta parte izatera etortzea kopuruz, 15.000 persona etortzea baina. Antxe arituko zarazu, eta horrez gain Aitor Bizkarra, Jon Euria, Xabat Gaiete Beitia, Onintzaen Beita, Oiana Bartra, Txaber Altube eta Gorka Pagona Barraga. Egintzen duten prentxaurrekoa aurrekoan, argazkiak, bideoak, denetarik, ordutik hitz egin duzu, beraiekin hitz egiten duzu, badakizu giroa nola dagoen? Ez askorik. Bertso eskolan Xabat eta Onintzakin elkartunaz ordutik esango nuke behin. Eta, bai beraiekin, bai kontaktu gehiagokin, baina bestela ez. Ja nahiko gertu zen bertako gorputzaldia, ez dut uste gehiagi aldatuko zanik. Ezik ez. Eta finala aipatu behar genuen bai, baina txapelketa honetan behin eta berriz aipatzen ari dira hainbat kide bertso eskolak, eta nik Lili Bertxoren gatik galdetu nahi nizun, jak hemen gauden, Busturi aldera etorri garen, zer moduz dago Lili Bertxo? Ondo, ez, esango nuke justo intxe gauden goiko solairu hontan, goiko espazio hori da, gure gorputz faktoria dan hori da, gure bertso eskolaren gela naturala, eta esango nuke txapelketari edo txapelketen erregistroetan sartzen baldin bagara eintzat, kanporaketetan bertsolari kopuru izugarria eukia bela, gero final erdietan aurten gainera aurpegi barri bat sartu da Lili Bertzotik, enare, Ibaiek errepikatu daue bai, aurreko txapelketan koldo gontzan, esango nuke badala aktiboa dan talde bat, gero jende gehiegi izatearen gora bera guztiekin, bertso eskolan 12 pertsona elkartzea, ez da ez ona, ez logikoa, ez erreza, ez ezer, baina ondo hortxe dau, bizirik. Eskerrik asko, Aitor, gurera etortzagatik. Zorte hon,
Guk egin ditugu gure apostuak finalerako, ikusiko dugu zer gertatzen den, baina zuk esan bezala, hori, lehenengo eskakizuna behintzat ez zaitezen 8. izan. Ospakizuna hemen, Aitor. Hemen? Gernikan, ospatu. Ez dakit, improvisatu ere ingo, ez? Iake arratzaldo zo improvisatzen pasako dugu, pixkat gehiago improvisatzearen. Hemen esan dute DJ-ekin eta tardeoa dagoela, gero... Desente borobilduta daukazu plana, Ez dakidana da, tarde hori gu tarde iritsiko Claro. gara igual, eta ez dakit gure zain egongo dien, baina... Nocturno ere izango du, Bai, jarri izango du. Hemen gaueko DJ txanda badago, DJ Zilarra eta Beruna, astran. Baten bai eskuidatuko da. Bai, zeo egingo, bertso eskolakoak elkartu eta erakiko. Suerte. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Aitor. Maurizia zenaren irintzietan etaren ondorengoetan. Angela Davisen hitzetan Maialen Lujan bioren azken puntuetan Ziegi diren beldurretan Gure amonaren eskutuko haienetan Maurizia zenaren irintzietan etaren ondorengoetan Maurizia zenaren irintzietan gure ahoz botatakoetan Hortxe besarka da ikusten ari gara, ere oso ederra da, tantzulei kontatu behar diogu, Eider Gotxi eta Aitor Etxeberria Zarragarren arteko. Oraintxe agurtu dugu, Aitor Etxeberria Zarraga, eta oraindik azken minututxo hauetan Eider Gotxirekin azken minutuak egin nahiko ditugu eguerdik 12 bidean. Tira, egin dugu, goizean goizetik eskursioa, traste guztiak furgonetan sartu, Astra iritsi, irratsaioan martxan jarri eta irratsaioaren azken txampan ere bakabiltza. Bai, eta eguzki ere ekarri du, dena esaten hasita, iritsi garenean Lambro giroa zegoen Gernikan, baina goizak aurrera eginala, jaguardi bueltara arrimatzen ari garen honetan, giroa ere zoragarria dago, egunak eskatzen duenaren tamainakoa. Bueno, horixe behar genuen ez, ospakizun giro horretan, goxotasun pixka bat, eta tira gure entzulek ere zuzenean entzun ahal izan dute, Stop Guggenheim Urdaibai plataformako kideen agerraldi hori, Eider Gotxi gurean bueltan dugu, Eider, egunon berriro. Egunon. Bueno, kendu duzuen nolabait gainetik esan beharreko hori guztia, eta batez ere, azpimarratuko nuke esker mezu bat egon dela, ez? Agerraldi horretan, aipatzen zuten eskerrik asko Busturialdea, eskerrik asko Euskal Herria, izan delako, ez? Borroka kolektibo baten ondorio naiz eta batzuei borroka horretan lemazain ere aritzea egokitu zaizuen. Bai, baina duda barik hau talde lana izan da, eta herriak sostengatu du hau plataforma hau, bestela ez ginen heldu garen lekura. Orduen esker horrek ematea ezinbestekoa zen gaur. Itzorduare jarri duzu, bada data bat, gure entzulekin ere, elkarbanatu duguna, non ospakizuna eta aldarrikapena iaia biak eskutik izango diren Gernikan, otsailaren 7an. Otsailaren 7an Gernikan batuko gara, eta ospatu egingo dugu, baina aldi berean aldarrikatu egingo dugu. Aldarrikatu egingo dugu, ze hau herritarron garaipen bat izan da. Eta ez dugu errelatu hori galtzerik nahi. Eta errelatu hori mantendu behar da, eta lau haizetara zabaldu behar da. Jartzen diren aitzaki guztia jarrita. Hau herriak irabazi du, Urdaibaik irabazi du, eta hori ospatu beharra dago. Atzo sare sozialei begira, eragile, kulturgile, gizarte mugimendutako kide, berdin dio zein esparrutora jotzen zenuen, guztien azpimarra hortxe zegoen, ez? Zorionak plataformari, Stop Guggenheim Urdaibai plataformari, zorionak herriari, zorionak herri mugimenduari, zenolako distortsio kognitiboa dagoen, ez? Gure agintari batzuen diagnostikoaren eta gizarte hau ehuntzen dugun, ez dakit, sektore ezberdinen ordezkarien artean. Agintariek uste dut beste maila baten daudela, eta maila horretatik ez dituzte gauzak ondo ikusten. Uste dut hori dela duten arazoa. Herriak argi dauka.
azkenean hemen horizontalki egin dira gauzak, guk laguntza eskatu dugu behar izan dugu momentu guztietan, eta kultur mailan laguntza behar gendunean kultur sortzaileen gana jotzen gendun, zientzia mailan laguntza behar gendunean zientzilarien gana jotzen gendun, gazteen eskulana behar gendunean gazteen gana jotzen gendun, eta horrela eratutako plataforma bat da hau. Eskuz esku eta guztion artean egin duguna. Horizontalean. Hemen aurpegi ematea batzu ditokatu jaku, baina gure atzean dagoena, gure moduko lana egin duen pertsonen balioa da. Orduen guzti hori lehenengo lerroan jarri nahi dugu. Eta beste batzuk lerro hori ez badute ikusi nahi ere egin, uste dut arazo bat dutela. Agintariek ez dute ahaztu behar, azkenean herritarre jartzen dituzten lekuan, eta ez direla bakarrik bozka ematen dioten hoien agintari, guztion agintari dira. Eta guztion agintari izateko maila bat erakutsi behar da. Eta uste dut kasu honetan ez dutela maila hori erakutsi. Busturialdeak hasieratik argi esan zuen proiektu hau ez zuela nahi, eta entzungor egin zuten. Eta gero, entzute prozesu bat ipini ziguten martxan, baina esan ziguten, entzun egingo zaituztegu, baina ez dugu hau kontutan eukiko. Entzun behar izan dute eta kontutan eduki behar izan dute. Ze horrela da. Entzute prozesu honek pisu handia eduki dau hartutako erabakian. Eta pertsonalki, uste dut, ni 4 pertsonekin edo 4 arduradunekin egoteko aukera eduki dut. Ibone Bengotzearekin egon nintzen, Elisabet Etxanoberekin egon nintzen, Eneko Anduezarekin egon nintzen, eta Miren Arzaiusekin egon nintzen. Momentu honetan, pertsonalki, sentsazioa daukat, proiektu hau bertan bera gelditzearen erabaki hau, ez dela instituzioetatik etorri. Sentsazioa dekot, Miren Arzaiusek hemen, pisu handia eduki duela. Baliteke konfunditzea, baina Laurekin eukitako elkarrezketak eta gero, uste dut, balio pertsonal pizkatzo bat aurkitu nuen lekua, bulego hori izan zala. Eta horrela esan beharra be, tokatzen da. Eider Gotxi esan dako honen ostean, akaso, galdera hau neurri batean erantzun da badago, baina galdetu behar dizut etorkizunagatik asko galdetuko zizuen, zuen buruan ere egongo da, ez? 2008an ere gertatu zen eta 13 urteen bueltan berriz ere piztu zen ura, ez ote den piztuko 13 urteen bueltan zuen buruan hori ere badago, edo lasaitasun mezu bat helaraziko zenioke jendeari? Atzo arratsaldera arte egon da, baina ja ez dago. Proiektua Busturialdera ez da bueltatuko. Eta bueltatzen bada, ez dute ezer ulertu. Eta uste dut, zeo zertzu ulertu dutela. Esperantza hori euki nahiko neuke. Proiektua Busturialdera ez da etorriko. Horrek ez du esan nahi, proiektu honek beste lekuren bat bilatuko duenik. Hori izan daiteke aukera bat. Baina, Busturialdea ez dut uste horretarako lekua denik, eta ez dut uste horretarako beste aukerak, beste saiakera bat egingo dutenik. Hori pentsatu nahi dut. Eider plano pertsonalean guztionek energia asko xurgatu du hilabete askotan. Koste humanoa, gizatiarra den koste hori ere hor dago mahai gainean, sentsazioa pentsatzen dut ere merezi izan duenaren noski, baina zer da oraintxe zure azalean, eta ze izango da horrengo egunotan, pentsatzen dut oraindik dolua baino ez dakit ospakizuna da, dolutik ere zerakasi izango du, aipatzen dudan koste horrengatik, zer da transitatu beharrekoa oraintxe zure horrengo ordu egun hauetan? Prozesu guztia oso neketsua izan da. Eta esan gora bera asko eduki ditu, eta gure artean ere momentu oso onak egon dira, baina momentu oso gogorrak ere egon dira. Eta guzti horrek pertsona moduan faktura pasatzen digu guztioi. Hori hor dago. Prozesu honetan ordu asko sartu ditugu, eta ez dugu ahaztu behar gu langilea garela, ni neu irakaslean az. Orduen gaur hemen egoteko eguna libre eskatu behar izan dut ikastolan, eta nire kideek, nire orduak kubridu dituzte. Orduen hemendik nire esker beroena beraientzako. Eta, ordu asko sartu ditugu hemen, eta beste leku batzuetatik kendu ditugu. Lagun, familia, eta hori guztia motzilan daramagu. Atseden hartzeko momentua da,
baina merezi izan dau. Inongo duda barik, neke honek merezi izan dau. Eta bidean ezagutu ditugun pertsonak, gehienak oso interesgarriak, nik behintzet niraikakin daramatzat betiko. Orduen guzti hori positiboa da. Nekearekin konparatuta, neke astuko zaigu. Gabona pasatuta hori ja astuta dago. Eta beste guzti hor gelditzen da, beraz borrokak merezi du. Eta hori da hemendik atara behar dugun ikasketa. Borrokak merezi du. Eta Euskal Herrian hainbat borroka daude. Eta borroka guzti horiek seguru, txikiagoak edo handiagoak guztiek mereziko dute. Eta jentea dudan badago lakoetan sartu edo ez, nik animatzen ditut benetan zingesten badute sartu daitezen. Ze bakoitzak bere aletxoarekin gauza handiak egin ditzake. Eta banaka eskara ezer, baina taldea egiten dugunean gauza handiak egiten ditugu. Beraz, borrokak merezi du eta hori da nire azkenengo mesua. Borrokak merezi du eta esango nuke borroka txiki eta handi horietan Euskal Herriaren luze zabalean ari diren borrokalari horiek guztiek zuen garaipen txikia bere, garaipen handia hobeto esan da ospatu dutela, beraz, beha handi izuela, denok ospatu dugu, gozatu, garaipenaren ahoz zapore hau eta batez ere, hartu atxeden, esan da bezala badakigulako hilabete gogorrak izan direla, zuk zeuk ere aitortu diguzu. Zer dagoen horre motxilan, Eider Gotxi, zorionak berriro eta mila esker. Eskerrik asko, bide lagun izan zarie gainera, eta eskerrak eman nahi nizkioke zuen lankide bati, Amaiari. Asko lagundu digu, aholko asko eman dizkigu, beraz, Amaia, eskerrik asko. Zuena da garaipena, eskerrak bideari. Hemendik besarka handi bat Amaia Ereñagari, guk ere eskerrak eman bar dizkiogu, beste gauza askoren artean, azken bisitan ere ondo mimatu eta zaindu gintuelako Durangoko azokan bertan, musio handi bat Amaia Ereñagarentzat. Guk agur esateko ordua badugu, eskerrik asko berriro Eider Gotxiri eta zorionak Stop Urdaibai Guggenheim plataforma guztiari. Julen Goikoetxe Arbegozo, onaino gaurkoa, bihar estudiora bueltan izango gara, Goiuri, eta gureak ere jarraituko du, baina ederra izan da gaur gertutik eta zuzenean, hemen Gernikan eta Busturialdean gertatzen ari hau bizitza. Bai, eta oraindik ez lana egin behar dugulako, gure sareak elikatu, eta baina ondoren, haian Busturialdetik bazkaldu beharko dugu, ez? Etxera bueltatu horretik. Hori ere aukera bada. Borroka merezidu. Eskerrak bideari. Eskerrak bideari kantatzen du ibilbedik eta guk ere eskerrak eman bar dizkizuegu zuei entzuleoi, honi guztiari ere zentzu ematen diozuelako, gaur gurekin txatean, e-mailean, WhatsAppean eta bestelakoetan ere zuen mezuak, iritziak eta bestelakoak helaratzi dizkiguzuelako. Gubagoaz, baina bihar goizeko 10:05 hementxe izango gara naiz irratian, baina ezkara hemen Gernikan izango, Tolosara bueltan izango gara gure ohiko estudiotik, zuekin kafe hartzen jarraitzeko. Informazioaren txanda orain uin hauetan naiz irratian, eta esandakoak guk bihar arte agurtuko zaituztegu ondo izan, eta eskerrik asko. Eskerrak bideari. Eskerrak. Keep calm and bigarren kafea.